COVID-19 gaitza detektatzeko hainbat test garatu dira azken hilabeteetan. Bideo honen bitartez, test bakoitzak zertarako balio duen argitu nahi dugu. Bi taldetan sailkatu ditzakegu. Alde batetik, birusa detektatzeko balio duten testak, eta bestalde gure immunitate sistemak birusaren aurrean garatzen duen erantzuna detektatzeko testak. PCR frogak birusaren material genetikoa detektatuko du, eta infekzioa aktiboa den bitartean da baliagarria. Horretarako, birusarekin infektatutako zelulak lortu behar ditugu, eta hori da, sudurretik isipua sartzen digutenean behar dugun lagin mota. Lagin hau ondo hartzea oso garrantzitsua da, froga ondo ateratzeko, eta lagin hori gero prozesatu egin behar da, eta ekipamendu berezia behar da PCR froga hori egiteko. Laborategian egin beharreko froga da, eta horregatik garestia izan daiteke, denbora behar da, baina oso fidagarria eta espezifikoa da. Infekzio hasi eta lehenengo 15 egunetan egin daitekeen froga bada. Bestalde, birusaren geruzan egon daitezkeen proteinak detektatzeko testak daude. Hauek dira antigeno testak. Test hauek egiteko beharrezkoa den lagina, PCR-erako behar duen lagin mota berdina da, baina abantaila da asko azkarragoak izan daitezkeela, haurdunaldi testak egiteko erabiltzen diren tira horien antzekoak direlako. Beraz, 15-30 minututan emaitza jakin dezakegu. Arazoa da, hauen sentikortasuna ez dela PCR froga bezain altua, eta beraz, hauek egiteko denbora tartea motzagoa da. Infekzioa hasi eta lehenengo 5 egunetan egiteko da baliagarria. Azkenik, gure immunitate sistemak birusaren aurrean garatzen duen erantzuna detektatzeko frogak daude. Hauek dira test serologikoak edo antigorputzak detektatzeko testak. Antigorputz hauek infekzio hasi eta hainbat egun ondoren detektatu ditzakegu, eta beraz, infekzioa bukatzear dagoenean edo pasa ondoren egiteko testak dira. Honek esango digu pertsona hori birusarekin kontaktuan egon den ala ez, eta hauek dira seroprebalentzia ikerketa hauetan egiten ari direnak. Hauek egiteko ere behar dugun lagin mota, kasu honetan ezberdina da, odola da behar dugun lagina, eta beti ere kontuan eduki behar da, esan bezala denbora tartea ez dela beste frogekin erabiltzeko berdina. Laburtuz, COVID-19 gaitza edo birusa detektatzeko hainbat ez dauzkagu. Denak dira espezifikoak, eta infekzioaren momentuaren arabera bakoitzak informazio ezberdina ematen du. Beraz, momentua erabakitzea interpretazioa egiterako garaian ere oso garrantzitsua da.